Eta gaur, bakizue, datorren urtean beteko diesela 50 urte Gabriel Aresti zala, eta gaur, antzerki lana Kandi Uranga eta Ignacio Tolosarekin. Gabriel Arestirekin. Guk gauzatxo bat eskatu behar dizuegu danoi, eta da, telefonoak amatatzeko, edo soinu barik egiteko, edo bakizue, gaskin moduen, edo baina ez hori bai, esateteko berri hartuna, eta beste barik, posatu. Eskerrik asko etortzeagatik. Bilbo. Gabriel Arestirekin ikuskizunak bi pieza osatzen du. Lehenengoa, Pedro Alberdiren Gabriel Aresti Eibarren ipuina moldatu eta egokitu dugu antzerki modura erakusteko. Eta bigarren pieza, Gabriel Arestiren Arri eta Herri liburuko kupoema Julio Teizari, profeta bati, Julio Teizari azaldu nahi izeneko poema eskeniko dizuet. Eskerrik asko berriz ere etortzeagatik. Noraua Gabriel Aresti, gabardin horretan bilduta. Txapela buruan, eskuan maleta darama ala, korbataren korapiloa dagoeneko lasaturik, Bilbotik goizeko lehenengo trenean iritsi berri, Eibarko estazio kalean barrena ibiltari, ekaineko astelen bero honetan. Ezaltzaiko nahi damutu rokalduneko taller malapartatu horretan enplegatu izana. Zergatikoa ba, kopetiko? Agian ezin du burutik endu, nereak, hiri alaba nagusiak, bat gautxarra pasaduela sukarragatik? Edo eta ez du bidea laurein sukarra. Baizik eta bixamonaren zama begitartea
Izan ere, ezin du kajea disimulatu. Begizul horiek igande trumiltsua salatzen ditek. Non ibilintzen atzo? La Concordian akaso? La Concordiako tertuliak asko itzegin gehiago edan eta de masa erre. Itxouraz, intelektual antifrankisten biltoki. Zinez, lagun urkoa laguntzeko listorkak. Azerratu egitea izgabela ez gareizki horrelakoak entzun da? Jakina, ik oraindik gizonaren ontasunean sinisten du. Ni gizonaren alde nago. Seguru nago, gizona ere nire alde dagoela. Oso ondo. Oso polita ala jaina. Baina melik, ire emazteak, aspalde utzizion La Concordia joateari. Nahiagodik beste edozer, tertuliako zuen txutxumutxu kupidanoareak entzutea baino. Intzea dauzka guruan sastaka. Hobe lanera baino lehen, ostatu laureratu, maleta laga eta beko tabernan kafe bat hartu. Plaza horrekin pasatzerakoan, Rokandiok, hile ugaza bat, komunista izan dakoak, laneko lan egunean, deneko egunen esan dakoa etorrik zain burura. Aresti jauna, zu Bilbora oituta zagoz eta ez dakizu amengo garri, nok emango zu. Eibar, ofizinetako gentia, bihar gina baino ordu bete berango sartzen da biharrera, bai goizian eta bai arratzaldean. Ordu gitxau sartu eta gitxau kobrau. Talerretako aristokrata dira, zelan baik esateko. Bihar ginek enbidixaz behitzen detze, eta ez orrute gisa gaitik bakarrik, baita buzo barik, kareko jantzita jarruten dabelako be. Ofizinaztak eurak, ez dabe ez ere egiten desbargintasuna mugizteko. Ez dago ba komunismori, klase diferentzia hori eliminako da beni. Zu bihar ginen aldeko aukeri egin duzu, eta niri ondo begistatzen jata, baina ez ahaztu kontulari burua zarela, eta neurri batian behintzat euren etxai. Ostatu aurreko semaforoa berde jarri zaiagoela, izerditanka bat osatu zaile kokia. Gaur eguzkia taler zulo guztietaraino sartuko duk. Rokandioneko sator zuloa ere arki berotuko dik esan diok eure buruari. Gabardina gantzi du, kalea gurutzatu, eta ostatuko Andrearekin egin du topo atarian. Egunon, Gabriel. Etorri atzara? Egunon, Maritxu, bai, etorri naiz. Baina, kafe bat beharko du bailen, lehen izango banaiz. Segiroan, laga maletea eta gainerako agortxe. Nire alabia jaseko dituzu legelara. Vieni via di qui. Niente più ti lega questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Cafe in Galicia. Faccia cancha batekin, eta beste gizon bat izango zara. Pieno di musiche e di uomini che ti sono piaciuti. Kafea kordelea, eguneko botabukia eragite. Arbezen azkarretu eta laster egin du komunera. Botak egin. Hau pantzaitena. Atzo edan nuen eta edan ez duen guztia. Zundurretik hartu du karnaza behin. Bi. Hiru aldi. Betarde guapeko. Questo amore buio, Aurpegia eskuak perché al mondo
Leko It's nesteria. wonderful. Galera It's begira. wonderful. That's wonderful. Good luck. Come up with. Leioaz bestaldean, behar pila bat, lanera bidean. Dena presaka, dena gizonezko. Euren jantziei erreparatu die. Maonezko urdun kolorekoak, eta errauz tono desberdinan nagusiki. Modestia hitza etorri zaigulura. Unkituta hago, Gabriel Aresti. Bapatean, idazteko gogo zoro bat sortu zait. Poetaren makinaria martxan jarria du. Kanpoko zarata eta baruko isiltasuna. Seinale ona deritzok, kontrastea, inspirazio iturri. Poemari ere asmatu diot titulua. Goizian lanera. Originala horratio. Kuadernoaren bina hartzatu aiz. Une horretan ordea, Manutxo agertu du, Ojaldunez periodikoa eskuan duela. Gain begiratu eman dio periodikoari. El Kinky Eleuterio Sánchez se fuga de un tren en marcha a 70 km por hora cerca de Palencia. Programa de actos y festejos con motivo del 29º aniversario de la liberación de Bilbao. Teatro Artagan, 16 y 17 de junio. Rafael. Nazka egin da bukatu du periodikoarekin. Edozen moduta ere, ezin gehiagi prensarekin kexatu. Ergiero periodikoarekin kolaboratzen hasia izenez gero. Pozik ikusten du kide firma artikulu horien honean. Gainera sekula ez zaiz eskertxarrekoa. Idazteko gogo guztia joan zaizki. Beste poema bat jaio baino lehenago egia diotzok geure buruari. Gabriel, lehen ahaztu egin jata esatea. Atzo, Juanito San Martin han emontzan, eta karpeta hura da emanen zuretako. Karpeta begiratu, besapean hartu, eta lanera biatu egin. Bederatzia puntu-puntuan egin du sarrera rokanionean. Lanari egin dio. Amaikak aldean, Ugazabaren bila atera egin. Ugazaba kanpoan ordea, arrazalde arte ez omendu detorriko. Eta berriro itzulea zeure bulegora. Inok ez hauela molestatuko ziurtaturik, karpeta irekitzea erabaki. Pentsatu bezala paperak, Euskal Zaindiaren azken bilerako akta, Tomas Meaberen itzulpenaren frogak, eta zeruko argiaren azkeneko alea. Eta hoat bat eskuz idatzia, segituan ezagutu duk Juanitoren letra. Gabriel, ostatuan agok. Hemen usten ditia eta agindutako papelak eta sorpresa txiki bat zeruko argian. Okerrik ezean, bihar iluntzean astelenero bezala, gure etxean. Bihar arte beraz. Zeruko argia hartu, eta ordialdez ordialde begiratzen hasia izarretaz. Basarriren artikuluari erreparatu dio. Aurreko batian eztabaida handi xamarra izan baizen duten. Baina ez dikitaz ezer esaten. Hurrena berriz, Euskal Literatura eta Bar izeneko artikulua ikusi du. Firma Ibon Sarasola. Irakurtzen hasiaiz. Eta artikuluaren amaiera aldean honela zio. Bukatzeko,
Arri eta herri buruz zerbait hitz egitea nahi dut. Dano gogoratzen dugu atera zuen zarata. Orduestero, idazle txar baten liburu debekatua da Euskaldun askorentzat. Euskaldun gazte askok ez dute ordea hola pentsatzen. Donostiko biblioteka probintziara joaten naiz estudiatzera. Arri eta herri da estudiatzen duten unibertsitarioak ateratzen duten euskal liburu bakarra. Norbaitek euskal literatura eta zerbait gabetzen badit, arri eta herri lagatzen diot. Orain arte, harrituta gelditu dira danak, ez baizuten usten euskal literatura maila hortara iritsi zanik. Hauek guztiak ez dira hitz edo iritzi. Errealidadeak dira. Zeren arri eta herri sortzen ari dan euskal herri berri batek merezi duen lehenengo liburua da. Negar ezago, Gabriel Arestiz Eurola. Negar zotinka. Balkoei eusten saiatu gaiz, baina azkenean barrenak gainezka egin dik. Ajeak ere izango azian zeriguzia Markoiek nezak, Gabriel. Meri mazterekin akordatu gaiz. Idazma eta papel hartu duk, eta idazten jarri gaiz. Querida Meri. Querida Meri. Te copio esto de cero cual guía. Te copio esto de cero cual guía. Naturalmente me ha halagado y emocionado. Naturalmente me ha halagado y emocionado. Te quiero más que nunca. Te quiero más que nunca. Bueno, hasta el miércoles. Bueno, hasta el miércoles. Besos a las nenas. Besos a las nenas. Y a ver si a Nerea la veo el miércoles. Y a ver si a Nerea la veo el miércoles. Gabriel. Gabriel. Gutuna, karta salbatean sartu du. Eta kalera abiatu aiz. Kartasala, barruko, txaketaren barruko patikan daraman. Gabriel. Gabriel. Zer? Bularraren kontra sentitzen du.
Eta ordutik aurrera. Egunero gertatzen da. Gauza itxusi hau. Molde gaizki esteak apurtzen dizkiguna. Ez baitugu onerizten gaiztakeriari. Iguintasunari ez baitugu amorerik ematen. Halaxen da mundua. Eta gaur egunean, inor, ez da profeta bere mendean. Ilargia zerua laranja gorri bat dirudi. Mundu honetan isuri den odolaren izpilu. Ilargian bizi bagintezke, menturosoagoak izanen ginake. Ea nork erregalatzen digun marfilezko dorre bat, ez dezagun ikus, hemen gertatzen dena. Nik ez dut Julio Teiza eskultorea ezagutzen, baina hainbeste bider ikusi ditutaren argiak, haren apostoluak, bularretik eginikako baten txua, edo gurri batez zapalborikako arratoiaren hilotza balira bezala, kamino gaitz horretako bazterretan eroririk, ezen oraindik naizen farisoekin akord geratzen. Arrioek bere lekuan ikus ditzadan arte, ez dut errotarriekin komekatuko. Nire komunioa aragizkoa eta odolezkoa izanen da. Ea noiz demonio betetzen duten bai arrizko aurpegi hori. Hortzaginik gabe, agure zahar baten begitarte zimela baitirudi. Edo bestela hitzak emanik. Garizuma luze bat badiz bezala, kruditxe, sudario more bat jartzen dioten. Euskaldun kristauren aurpegia, ez dadin lotxez mora. Lehenko egunean, aurkitu nintzen nire pintore uragabe. Eta honela Iparragirreren historia geratu zen bere pintura gabe. Biharamonean, nire musikalari zintzoa llenatu zen infernura edo ailerik ez dagoen leku batera. Eta honela, Iparragirreren historia geratu zen bere musika gabe. Ez du sekula nire ikusi aur bat, hain emazultz nola nire Iparragirre. Beraz, Kantabriako itxasoren kostaldera joan nintzen, eta Izaroren aurrean negarrez, nire poemaren urrezko horriak entregatu nizkien olatu behi. Hobe baita itorik hil, gozeak baino. Egunen batean, Julio Teizarekin, Otxaba bana, Txakolin gorri, Arrankudiagako, eraren dugu. Eta orduan, ura ere kenduko didate, ez da di munduan inoiz egon poeta bat ni bezain bakarra. Egunero laudioko kanpatore ikusten dudanean, fabriketako tximinekin konparatzen dut. Eta ikusten dut ez dela ingola, diruak feria baino gora igotzen baitu. Gure herrizetako dorrek altuagoak izan behar dute, eta zulo bat egin behar du aldaren nagusitik goiko gurutzera, ea farizoen otoitzek segura bide bat bilatzen dute. Orain, Kaifas,
ez bakarrik tenpluan. Gobernategian ere zuti dago. Ez dira oraindik konturatu zerura, faristen fabrikako keek igotzen dutela eta ez zaien otoitzek. Batek esan zidan lehenko batean, aitaren belarriak gorri daudela hainbeste otoiz falso entzutearekin. Nik ez dut horrelakorik sinisten. Poeta bi klasetan berezi dira orain artean. Prestuak eta dolorrak. Orain artean diot, bai, orain artean. Orain artean prestuek egia esan dute beti, eta dolorrek ezurra. Baina orain egia esatea ez da nahikoa. Orain arrazoia defenditu behar da. Eta orain armak dira, egia eta gezurra. Lehen arrazoia eta desarrazoia armak ziren. Egiaren kontza edo favore, edo gezurraren. Orain berriz, egia eta gezurra armak dira. Nik ez dakit arrazoiaren edo desarrazoiaren kontra edo favore. Lege zaharreko euskaldun prestu bati, inork esan balio inoiz. Euskaldun poeta batek, gezurrarekin defendituko zuela arrazoia, esanen zuen, lehenago apurtuko litzakela munduaren ardatza horrelakorik gertatu bat. Horako egoera triste batera heldu gara laguna. Nik ez dakit Juri Oteiza defenditu behar dudan, ala Juri Oteiza ni defenditu behar nauen. Espaitidate esan norden bietatik emazurtzago. Egia da Oteizaren eskulturak ez dudala ni konprenitzen. Baina ni eskolari gabeko gizon bat naiz, eta hori ez da harritzekoa. Baina Juri Oteizak nire poesia konprenituko dudarik gabe. Gauza erraza horiek ez baita inoiz gizonaren eskutikan atera. Juri Oteizaren eskultura konprenitzeko bista luzearen behar da. Baina nire poesia konprenitzeko ez da behar belarri zorrotzen. Agian, arek, listoentzat eskulpitzen zuelako, eta nire berriz tontoentzat eskulpitzen dudalako. Nire poesia oso merkea da. Nire poesia oso merkea da. Herriaren hautik hartu nuen debalde. Herriaren hautik hartu nuen debalde. Eta debalde ematen diot. Herriaren belarriari. Orain, Juri Oteiza ez dakit non egonen den. Ni hemen nago basurtun. Gaur kontuak atera ditut eta etxera bihurturik ikusten dut oraindik telebista erosteko ez dudala aski irabazten. Bista laburra dut, eta behien aurrean dena ikusten dut bakarrik. Zer egin behar dudan, inork esan dezaidan nahi nuke. Hainbeste atetan joan dire denborako egunetan. Hainbeste esku bilatu nuen laguntasun bila. Hainbeste Andreren aurpegi izo eginen kariño bila. Baina orain ez dago bihurdenarik. Juri Oteizak ez du jadanek eskulpitzen. Bertsolariak puntu aberatzen eta doinu gaitzen etzain deklaratu dira. Parlament gizonek euren hautatzaren kontra dihardukate. Mundu honetan enuke bizi nahi. Mila gezur esan behar ditut ea gizon prestoaren itxura hartzen dudan. Konparazio baterako, gizon honek Andre honak maitatzen dituzte. Edo Andre honek gizon honak errespetatzen dituzte. Euskera klaro batean
gizon zuhur batek, gizon zorrak ere behar dira dela mundu honetan. Ez dakit nola atrebitzen naizen honela eskribitzera, euskera klaro batean, euskal garbi honetan. Nik nahiago nuke egiaz diot, holako hitz zakarrik ez erabili, ni ere garbizarea baina. Alaxe esaten nuen lehen dugunean gure jakintxoari. Nahiago nituzke, euskal berbo erromanizatu honetatik erdan modu guztia sustraietik. Nahiago nuke Iberian eskrituran eskribitzen. Nahiago nioke grekotik hartu dugun teknik hitz bakoitzari euskal hitz egoki bat gauzitu. Ez da din horrela nirekin azarra inor. Ez desan inor nigan euskararen kontrako korrotori dira. Baina hala gertatu da. Eta nik ez tokat kulparik. Mundu guztiaren kontra nola usatuko nintzake. Nire lekoa dago herriaren aldean. Nirekin dagoena Euskal Herriarekin dago. Ni harekin bainago. Udarregi bertsolariak etzekien erderaz mintzatzen, baina hala ere erderazko zekien. Baxari berriz erderaz daki ederki nik beste, baina hala ere ez du erderarik bat ere ikasi. Orain ikasi behar dut erdera. Baina holako gauza gaitzik ikasitzeko, ez du orain ikinor libururik eskribitu. Eta horrela, nire aprendizaroa luzaro iraunen du. Orain, galdera bat egin nahi diot, ez dakit nori. Zergatik mekitu oten aizola konplego txar batean. Zergatik zartu oten duten zutura kaikira txarreko zarekin honetan. Baina zergatik nintzen ederki bizi Bilbon, Bilboko hirian, gaztelanian, hispanidadean, baina ez. Nire gehiuaren ezaugarria da. Urlazterraren kontra igei egiten dugu. Baina hau, nola ulertuko da. Nola entzungo da. Herriaren karuserean dantzan egiten badu. Nola izanen aizotxo bakarti bat. Portuko tabernetan, armo beltzetanen badu, aleman utxari planto egin dioten langileekin, nola zuko dut errenterren antzik. Baina hau errazki konfrenituko du Juli Goteita, Gabriel Zelaiak eta Agustin Ibarolak ere konfrenitu duten bezala. Nire lagun guztiek, nik ezagutu bai, eta ez ditudane konfrenitu. Edo konfrenituko duten bezala. Nire borrokalare handiagoa da. Nire lagunen etxaiak alimentutxua dira. Nirea berriz alimenturik gabekoak. Deabruak gaitzala libra agure eroetatik. Bilbon agure ero bat dago, zeinaren izenaz akordature ez dudan nahi. Jainkoa berak ere etzen nukan netzaitzak etxagorik. Aireari edo arenareko astigarra gari galdetuko nioke, ze deabru, edo zean gero egin diodan nik izon aldi.
nire aurpegia ez zaio gustatuko. Baina, ispiloa begiratzen dioten buruari, eta ikusten dut, nire begitarteak ez direla itxusiak. Egia da, antijoak erabiltzen ditudala. Eta Espainiaren gainean ez daukadala biboterikan. Baina hala ere, edozen Andre ekartuko ninduke garaitzat. Holakorik ez da gertatzen, dirua kario, garesti erosten delako mundu honetan. Baina nire bizitzaren historia kontatzen ausartuko banintz, inork ninduke aurkituko hain iguingar. Baina Alvaroa gure ero horrek, bizien arteko listatik borratuko ninduke. Zorriak oso aspergarria dira. Hainbeste dutxa doni nik ez dakit nola sortzen diren. Nik ez du sinisten lurra mintzadakiola inori. Baina hala ere, gizon oso zur batek esan zidan lehenko batean, Giorgio Oteizak, aita Donosteren orekarria imaginatu baino lehen, Kronetxetako lurrarekin egin zuela hitz. Lurrean geratzen baitira, ez bakarrik gizonen eta emakumeen ezurrak, baita haien pentsamentuak eta sentimentuak ere. Giorgio Oteizak lurrarekin egin zuen hitz. Nik ez dut horrelakorik sinisten, baina hala ere egia dela dakit. Giorgio Oteiza ez baita gizon bat, Giorgio Oteiza gizonago bat baita. Azken morada honetan pentsamentura ekarren haute, Giorgio Oteiza profeta bat dela. Antiguanean profetak harrika hiltzen zituzten. Gaur egunean berriz, argullos, desamodios eta desprecios. Nik ez dakit nola Giorgio Oteizak aguantatu duen orain artean hainbeste desprezio. Bilboko zorriak Euskal Herri osora sakabanatu dira. Olako izoliterik ez da Europan ikusi edade ilunetik. Zorriak abano bila doaz, ez bakarrik garbitzaileen eta soldaduen semen buruetara. Orain, akademietan eta apezpikutegietan aurkitu dute babesa. Pertsona normalak badira bezala, jubilatu egiten dira, diote, horren eskuak, edo harima berdin baitie, gorriz tintaturik daude. Eta honela deskomekatzen dituzte Parnatzotik poetak, pintoreak eta eskultoreak. Elizatik etxeko jaunprestuenak, fabriketatik langile trebeenak. Eta deskomekatzen ez badituzte, asper arazten diete. Eta azkenean, dimisioa presentarazten diete, motiborik apurrinarekin. Nik, poetazatik, dimisioa presentatu nuen kansantzioaren aitzakiarekin. Baina, nola aitzaki hura gezurrezkoa zen, berriz ere hartu nuen eskuan mailua eta Kantabriako itxasoa jodut kolpeka. Giorgio Oteizak ere Kronetxetako aitzakierekin dimisioa presentatu zuen eskultoretzatik. Baina hala ere, inork ez dio Euskal Herriari penamenik eman. Euskaltzaleak ez gara lutoz bestitu. Tente jarraitzen dugu, jakin gabe munduan behin eskulturo bat egon zela Giorgio Oteizaren izenarekin. Nik ez dakit Giorgio Oteiza zer esan egin duen, poesia puntu abek irakur ditzanean.
Behar bada, esanen du nik ez daukadala bururik. Esanen du noski Bilbon ez dagoela sobera ganorarik, ez dagoela sobera zentzurik. Eta onera erakutsiko dit, nola profetak ere zorritasunez kutsaritezken. Baina, nik azaldu behar diot. Esan behar dio zer den. Zergatik bera oraindik ez den Euskal Arimaren zorara heldu. Gu itotzen garen infernu bere honetan. Gu ez gara hemen lasai bizi. Guk ez dugu sentitzen paradiso bat. Dantek ebetzuen horrelakorik asmatuko. Hau da basatza handi bat. Hemen aingeruen arimak ere likistuko lehiake. Hemen bakarrik gordetzen dira garbili dontzela aberatzen florea, ezen ez lorea. Hemen ezin diteke arnazarika. Hemen hito egiten da libertatea. Gizonak erosten dira sagarra bezer. Andrea saltzen dira madaria bezer. Hemen oro du bere prezioa. Eskendu erata eskatoren erreinoa dau. Hemen Jurgi Oteizaren eskulturak ere, Gabriel Zelaiaren poesiak ere, eta Agustin Ibarroren pinturak ere saldu eta erosi egiten dira. Hemen bakarrik gauza bat dago, inork saltzen eta erosten ez duena. Eta hori da, Gabriel Arestiren poesia. Hain merkea baita, ezen ez duen preziorikan. Baina nik ez diot botako hemen gertatzen denaren kulpa inori. Parisen eta Madrilen ere hain gehiuzka ikusentzat baitira. Eta Bilboko eta Donosteko kapitalisten gainan ere enaiz ausartuko. Haien harimetan espai omen dago Adamen pekatutik arrastorik ere. Hemen oro da garbitasuna. Langileen Andreen, beren gizonen izerdiak kentzen baitituzte bankoetxetako patioetatikan. Egunkari katolikoak egiaztiak dira. Hemen inork ez du gezurrikan esaten. Hemen oro da zilegi. Baita euskotara bertzalen erotasuna ere. Hemen ez da inor konturatu ekaitz handia urte dagoela. Baina, nola esplikatuko dio nik hau Jurgi Oteizari? Nola azalduko diot Gabriel Zelaiari hau? Nola sartuko diot Agustin Ibarroari hau buruen? Ni baino jakitsuagoa badin badira. Inork ez du ni baino adimenturik gutxiago. Gabriel! Nun dago ganorea? Nun daukazu zentzua? Gabriel Aresti segurola motivazioa. Zergatik atrebitu zinen itxaso honetan. Enplegu txar batera zinaren metitu. Horregatik ez zinen hemen ametitu. Otelori diotzak, ketan jimenitu? Kontazaidazu bat, baina hor ez da sortiko txikiaren ordua. Hemen gertatzen dena kontatu behar dut. Zortziko nagusian kantatu behar dut. Euskal Herria sendatu behar dut arrizko honetatik. Baina gaur ez da bertsolarien eguna. Lehenko egunean egon nintzen Gernikako frontoian. Lehioak ikusirik angoian, pentsatu dut gure gauza galdu zela sasoian. Bat, entzunian bati, Euskal kusinaren gainean mintzatzen, nola arrautza jarri behar diren sukaldaren azpian. Nire gainean zerua, nire azpian lurra. Nire gainean ez dute hitzik egiten, baina kentzen dute hautza nire azpitik inuntzi batekin. Eskoba batekin. Eta orain, Jurgi Oteizari esan behar diotegia.
errusiñolaren kantuak nire anima pakez betetzen du. Ura entzuten dudanean, melodia atsegin bat sortutzen zait nire barnean. Mundua ederra da, errusiñolaren kantua baino ederragoa. Nenbioneko ibarrean, udazkeneko arratsetan, pinudiek animari ematen diote mozutxo luze bat. Negarregi nahi bailukete bezala, iluntasun argi batez betetzen dira. Badirudi, nire alaba nagusiaren aurpegia kopiatzen dutela, ari nerea deiadar egiten diodanean, tristeziaz betetzen baita. Eta guria izan da jardesten badit, eta gero, etora dionera esaten diodanean, ikestu mezerekin, eta ire inozientziaren errua ez daukan zergatik ire aizparen gainean bota. Hautsuari, alaitasuna baita etorkio begitartera. Ez dakit bada zer dudan ez maiteago, gure lurra edo nire alabak. Haek dira niretzat lurreko gatza, itxasoko usaina eta aireko soinua. Errusiñolaren kantua mutza da haiekin konparaturik. Nire alabakin baldin banoa, ispiritutsuagoa da arno zuria, zaporetsuagoa muskulua, eta urrintsuagoa Virginiako ostoa. Argia da egun oso luze bat. Haizea da igurikiera, espera atsegin bat. Olatua dira gizonek deseaturikako gutiziak. Nire lagunek dira. Mundakako erizonduan esartzen naizenean, nire begiak izar hori erregalatzen dizkiot, eta haiekin mintzatzen naiz luzaro. Egun batean bertan nengoelarik, kopla bat kantatu nion. Zaldera bat izaro, hemen txeano lazaro, izitza berri honetan irau, arazin azazu luzaro. Baina damutu nintzen, gure mintzabideak ez baitzuen lekurik hartzen hitzetan. Hobe baita mutu geratu, ezen ez hitzetako pisu traketxarekin adiskidetasuna zikindu eta trabatu. Asko maitatzen dut Kantabriako itxasua, nire lagunen presentzia eskaintzen baitik. Baina bertan nagoenean, Nerbion ibar goikoa etortzen zaiko gora. Eta orduan, Bizkaian harineketan igarotzen dut, harrigorregatik gore igotzen dut, eta pinudien presentzien aurrean nire lagunen ausentzia